Hiriak eta giza kokalekuak inklusiboak, seguruak, erresilienteak eta jasangarriak izatea. Munduko hiri zoragarrietan pentsatzen duzunean, zenbat datozkizu burura? Asko eta asko, ezta? Gaur egun, munduko biztanleen erdiak baino gehiago, hirigunetan bizi dira. Hiriak edatzean, aurrerapena oso azkarra izan da, baina arazoak ere ekarri ditu. Esate baterako, baliabide naturalen kudeak eta txarra, kutsadura, oinarrizko zerbitzurik eza eta bazterreko auzoen gorakada. Iragarpenen arabera, 2050ean, iaia 3 planetaren baliokidea beharko dugu geure bizimoduari eusteko. Hori dela eta, geurea zaindu behar dugu. Guztiok badugu konpromiso hartzerik, eta hartu egin behar dugu. Jerome Guillen hartu inspiraziotzat. Kaliforniako ingeniariak negozio lerro berria garatu zuen bere enpresarako, eta eraginek ikaragarria izan zuen hiri garraioaren jasangarritasunean. Gaur egun, car sharingeko enpresa handiena dena sortu zuen. Gaur egun, enpresa hori eta sektoreko beste enpresa batzuk, kasu askotan flota elektrikoa ere badute, goitik behera aldatzen ari dira hirietan zirkulatzeko modua. Horren ondorioz, gainera, kutsadura murriztu eta mugikortasuna ere hobetzen da. Gaur egun, 775 tona CO2 aurrezten du urtean. Zurekin, hasi baino ez da egin gainera. Bat, ez dituzu auzo ekintzarako jarduerak ezagutzen, zure auzoa nabarmen hobetu daiteke, denon artean garbitu eta zaindu egiten baduzue. Hala ere, egoera txarragoan dauden eremuetara ere iritsi zaitezke, zeure eremua bakarrik edertu beharrean. 2. Auto partekatuak erabili eta sustatu. Bat erosi beharrean, bizikletak ere erabili ditzakezu, bike sharinga. Hiri batzuetan, ekimen horien ondorioz, 2000 ibilgailu gutxigok zirkulatzen dute hirietan. 3. Eremu publikoak edertzen lagundu. Oso erraza da. Esate baterako, zaborra zorura ez botatzea edo hiri baratzea abian jartzea. 4. Lanean, zuzeneko bilera gutxiago egin bulegotik kanpo. Telelana eta ordutegi malgua bultzatu, trafiko ugaria eta kutsadura ekiditeko. 5. Jarduera inklusiboak sustatu adinekoekin, desgaituekin edo egoera zaurgarrian daudenekin, familiarekin eta lankideekin. Horrez gain, azpiegitura irisgarriagoak lortu zeure auzokoen erkidegoarentzat. Noraino iritsi nahi duzu? Zeuk aukeratu muga.